Bueno, hau da final guztietan egin dugun ekitaldi bat, umeak eta asko eskertzen dute, goaz herri guztitik, Soiora bagoaz, eta auzoetatik goaz ere bai, eta bueno, egiten duguna da pizka bat jendea itxartu, kalejira bat, antzineko kalejira bezala, abisatzen, gaur egun handia dela, eta nolabait zabaltzen dugu herri guztian zehar, gure gauz egun den eta zergatik gauden hemen.